gora xeago ibilitakoa da gaurko gure gonbidatua 100.000 mundu mailan dagoen lasterketarik gogorrenetakoa da. 178 kilometro, 11.000 metroko desnibel metatua, eta irabazlea donostiarra da. Eta gaur gurekin dago, biba, Uxue Fraile! Arratxalde! Uxue, arratxalde, nahi etorri, barruta, Las miras aizatoz. Las aipachadas. Hoi da, gaur, Uxue! Bueno, zorionak. Zorionak, mi esker. Gauza, Bai. 178 kilometro pentsatzen hasita kotxearen zatera ez aldira askotxo. Bai, batzutan luz egiten da baita ere kotxean. Elektrikoarekin ez duzu egiten. Elektrikoarekin joan eskio ez duzu egiten. Bai, eta esan dugu, 11.000 metroko desnibel metatu bat, hori, Everest eta 3 erregen maila biak gehitu eta pare hortan ibiliko ginateke gutxi gora bera. Eta hori dena musikari gabe. Kotxean irratia jartzen duzu, edo zerbait baina zuen. Bai, berez, umigaken ez dago debekatua, baina, bueno, lasterketa batzutan debekatua dago. Nik inoiz ez dut erabiltzen, eta, bueno, horrela gustora nikoa. Egia da batzutan pentsatzen detela igual lagun dingoziala, behin saiatu nintzen eta uste eta besti bat aguantatu nula. Natura entzuten, ez, pixkat, ez? Natura entzuten, eta, ez? Nire pentsamenduak. Igual hortako pentsamenduak mozteko nola baita egona izango litzateke, baina, bueno, azte naiz, beste zerbait. Bai, ze entzun hainbeste ordutan, askotan entzun gabe pasako dira ordu batzuk, ez errentzun gabe, ez da? Bai, eta horregatik ez, batzutan ere zure pentsamenduekin bazoazor, borrokan, eta igual momentu horietan ondo egongo litzateke musika entzutea edo norbait entzutea. Horregatik desiatzen gaude igual puntu konkretu batzutara, hor badakizu norbait dagola, ezagunen badagola, eta beraiek entzutea polita izaten da. 1.000 zer da, Euskal Herrian egiten den lasterketa gogorrenetakoa? Bai, luzena gutxienez bai, eta bai, luzerarekin lotuta baldin badago, gogorrena ez. Badira ere, lasterketa motz batzuk gogorrak izan daitezkenak, abiaduraren arabera, beraz, bueno, zentzu iraupen aldetikan, bai, gogorrena izango litzateke. Eta zuk 29 ordu, eta 19 minutu pasatu dituzu gelditu gabe, lanean eten gabe, ez da? Zuek sindikatorik ez daukazu, ez da, korrikalario... 8 horretak geli, jak? Ez dakagu olakorik, eta, bueno, egia da urten Euskal Herrian olako probarik ez nuela inoiz egina, eta urten abituaiamientotan, anopustuetan, desente eseri naizela esango nuke, orain arte ez bezala, eta, bueno, momentu horiek gelditu itentzea, entzun iten dezu, hitz egiten dezu, ez dakit, hor laguntza ere jasotzezu, eta, bueno, hoxe. Eta 29 ordu egin, eta gero, zenbat ordu egin zenun? Ez asko, Ni hongo nintzen 24 ordu, pero... Egiten ez dituzuna gormunia. Bueno, ikadar, Gorputzak ez du erantzuten du, ja biorritmo aldatu indiozu, eta orduan, bueno, deskantzatzen duzu hasiera batean nahiko gaizkiz, gorputzeko atal guztiak minduta dituzu. Eta nekatuta, klaro. Eta orduan... Agujetak eta bestelakoa egongo, ja. Kostatzen da, gero pare bat ordu, 3 ordu, 4 ordu, botatzen dituzu, berriro esnatzen zea, goziakin, ze igual... Oera junitzaneako ez nuen gehiagia afaldu edo, bueno, ez nuen ezer jan. Eta orduan gozetu altxatu nintzen, eta gero berriro lota junitzaren. Guau! Eta aurreko gunean? Hortan agian bai, ez? Indarra hartzeko edo orduritza delako ere ez? Bai, aurreko gunean horri bilinitzan, Aurten uste nahiko ongi lo egin nula, baina bai, motz gelditzen da. Gero, bueno, irtera atzeratu intzuten, berez siesta egiteko aukera bagenuen, baina ere kostatu zitzaidan, bai. 178 kilometroko lasterketa bat nola prestatzen da? Bueno, nik esango nizuke bizitza osoan prestatzen aldala, ez? Urte batean ez nuke imaginatuko prestatu aldanik horrelako probarik edo lasterketarik edo edozein ekintzarik, ez? Orduan, bueno, nik urteak daramazkit korrika, urteak daramazkit kirola egiten, mugitzen, eta nik esango nizuke horrela prestatu aldala horrelako proba bat. Eta horrelako proba batean, hain muturrera eramaten da gorputza, ez da, gorputzaren mugak neurtzen dira horrelako probetan? Bueno, hobeto esagutze dituzu, gorputzaren mugak. Egia da, ni gogoratzen dut proba bat, bai pentsatu nula mugak pasatzen ari nintzala,
bueno, gelditzen zara justo hor, nik uste. Hori ere gertatzen da, beraz, ezta? Gorputza oso azkarra da, erantzuten du, eta berak ere bilatzen du bere defentsa moduko zerbait, eta nik uste hortan stop momentu bat badagola ez. Eta proba honetan makalunera ematere eukiko zenun ba? Horrelako momentu ba debilen bat edo esatuzuna zure buruari utzin behar dut, ala, fuera. Izugarri izan nun, nik uste etxegaratatik aurrera, bai, izugarri izan nun. Azkenengo 20 kilometrotan denbora asko pasa nun, edo pentsatzen nuna, baina denbora gehiago pasa nun. Eta kostatu zitzaidan iristea, bai. Beraz, esan daiteke horrelako lasterketa bat, besteen aurka baino agian gehiago dela norbere buruaren aurkako edo norbere buruarekin duzun borroka bat? Bai, bueno, nik zuzenean hori esango nuke ez, azkenean badak zuzara arerio hori kokerrena ez, zure buruarekiko, eta orduan besteak baino, besteak izan aldute txakalaldiak ez dakizemagarren kilometroan, eta zure iristen dandikan denborara, edo ja pasatakoa zea ez. Orduan azkenen bai, da nola erantzuten duen zure gorputza, zure gorputza esaten detenean burua ere sartzen den, emozioak. Beraz, bai, norberaren mugak bilatzea da. Eta zerekin animatzen zara? Zerta, espetzen zua, gero parranda ingo, edo gero norbaitekin egatuko nahiz, edo? Ni gogoan dut, proba honetan oso positiban indoan, egia esan da oso ausarta atera nintzen, ondo aurkitzen nintzen, azkenengo 2 urteetan ez dut horrelako probarik egin, eta orduan esatu, ze gustora ni joan, ez? Eta orduan, ongi zoazenean, pentsamendu positiboak ere etortzen dira, ez? Jazten zarenean pixka beraka, orduan dena beraka dijoa, eta kostatu zitzaidan animatzeko pentsamenduak topatzea, eta azkenengo kilometroa gogorrak egin zitzen. Irudiren bat, agian pertsona bat, ez? Ez, ez nintzen gai ez da hortako, ez? Ez egaten un, utxue, venga, lehen, jo bengan, eta elmugan pentsatzen, ez nintzen gai izan, eta orduan bukaera luze izan. Beraz, parranda gutxi, Hori bai, parranda. Zuk esan duzu parranda gutxi. Berea eta nerea. Eta irabaztera atera zinen? Gozatzen ari zinen momentu horietan bazegoen zure buruan, irabazi dezaket. Zalantzan nun nola erantzungo nuen nik, ez? Ikusita zerrenda edo parte hartzaien zerrenda, badakizu hor zaudela agian favoritoen artean, eta zalantza hundiena esan, nik nola erantzungo nuen, ez? Gero, desente azkaratean nintzen, eta orduan nekin Tolosara irizki nintzanean, nahiko atzean zijoala bigarrena. Baina hori etzegoen ere burutaziotan, azkenean momentu horietan nahi nuen, nola jarri haituko nuen nik, eta ez nuen irabaztea etzan garrantzitsuena. Eta zer sentitu zenuen helmuga pasatu zenuenean? Hain gaizki pasatu nuen azkenengo 20 kilometrotan, azkenean, esan nuen, jazta, bukatu da, bertan maite ditudan pertsonak zeuden, eta pentsatu nuen, berriro leku berdinetan ez, baina momentu berdinetan txakalaldi izan detela, eta esaten zela edo aldatzen dut hau. Nahi bueltatuko. Hor nera nahia da hau, eta momentu horretan ez, baina gero gauza pare batzuk esan zizkiten, eta, berriro errepikatzeko eta gauza batzuk aldatik behar dira. Oi, ama, gogorra, ez. Baina momentu unkigarriak ere, ez da, besarka da, maitasun asko ere, sufrimendu, baina maitasun ere, bai. Oso polita izan zen, emuiaken parte hartzea, urtetan ez dut egin, urtetan lagun hori guztiak egina dute, anaiak egina dauka, eta nik beti atzeratu, eta ez ez, ja ezin da gehiagi atzeratu, eta iritsi izan aurten momentua, eskerrak, urtarrian gonbidapena jaso nuenan, ez nuen ezezkoa eman hasieratikan, hori ja konturatu nintzen zerbait mugitzen ari zala hor, nire zalantza ondina zen, gai izango nintzen horrelako proba bat prestatzea. Eta, azkenean... Poltsikoan daukazu? Eginda. Poltsikoan daukazu? Korrika bakarrik egin zenuen, baina bidean laguntzaileak ere izaten dira? Edo laguntza etortzen da, zure gana? Eumilak, zentzu horretan nahiko berezia da, eta badaude puntu batzuk nun badaude anoguneak, baina anoguneak garrantzitsuagoak edo dena delakoa, eta hor badago aukera norbait sartzeko zuk prestatutako materialakin. Beraz hor jendean eukan, egia esan da, zalantza duten nuen,
nori esan, hor egoteko, nire internatzaia anaia zegoen lanean, internatzaia ezin zen hemen egon. Baina, bueno, gero egia da eskertzekoa, jende pila bat izan un inguruan, eta bai, pozik. Hori da eramaten dudan zeharik honena, ez? Eta behar bada momentu txarretan hoiek dira zure argi, ez da, lehen Martak esaten zizun, zer daukazu buruan, ilusio horrekin zoaz, ez da? Bai, argi dago, gaina bilatzen dezu, ez? Hor ikusten da, hor amezketan da, hor banituen batzuk zai. Eta gogoratzen dut oso ondo, ze esaten ziaten, eta, bueno, bai, eskertzen da, momentu horiek dira zure indarra, urrengo puntu horretara, urrengo dagoen bestean opostutara, ez? Eta, bai. Urrengoan abixatu? Bai, gu animatzeko mundialak. Abixatu laguntzeko. Abixatu laguntzeko. Laguntzeko. Uste nuen zenula proba iteko. Eta gero ja parranda antolatuko du. Animatu eta gero parranda txiki bat. Edo handila, pertsonaen arabera. Zein egun eta dirogaita parranda. Obe parranda hundila. Handila egiteko ere. Egunilak goierri bueltan egiten da, behasainen hasi eta behasainen bukatzen da, tartean pasatzen dira txindoki, etzegarate, gorla, izarraitz, mendi asko pasatzen dira. Nolakoa da korrikalarientzat? Egia esan da, Gipuzkoan izateko oso gogorra da, ze, bueno, lotura batzuk oso logikoak dira, ez? Pasatzen diren bi parke natural horietatik ibilbidea oso polita da. Baina gero badaude lotura batzuk, nunbaitetik anatean behar diela, eta pendiza itzelak izaten dira. Eta zentzu horretan, gogorra, oso gogorra. Hor ikusten dugu, haze buelta ematen dugun, ez? Bukatzen da, ez? Momentu batean bukatzen da, ez? Bai, behasen gara iritsita bukatzen da. Eta, tarte batzuk oso zoragarriak dira, beste batzuk, hortxe, pasatu beharrekoak dira. Eta, bai. Aizu, eta esaten da, hainbeste denbora pasa horrelako lasterketa prestatzen, hainbeste ordu kilometro egin ondoren gero, kirolariak ustasun bat edo utxune bat sentitzen duela amaitzen denean. Hori emozionalki izan daiteke behar bada, hori egia da? Bai, egia da. Ze azkenean ja bukatu duzu, desiatzen zaude bukatzeko, juten zara, lotara jutentzea. Eta batean gogoratzen naiz, igandean esnatu nintzanean, utxik nengoen. Lagun bat, Iker Karrerarekin hitz egin nuen, eta eskerrak berari ere, ni ustu egin itzan ez, momentu horretan nire anaia ere joan da zan, eta sentitzen nun beharra nuela, esatezu hori, ustutasun hori ez duzu ulertzen, ez duzu baloratzen egindakoa, momentu gogorrak dira horiek ere. Azkenean, lasterketaren parte dianak, pasatu inbar dianak, eta gogoratzen naiz, ez? Ez nitzala eta pozik egoteko gai, ez? Postasuna bakazu, ez? Iritsizea, irabaziezu, jasoituzu besarkada guzti horiek. Baina oraindik ez zara kostiente. Baina oraindik ez zara, justo ordu batzuk pasatu dira, eta gogoratzen dut dei hori oso emozional izan zen. Eta, pasatu beharreko kontua da, ez? Parte bada, lasterketaren parte bada. Eta orain hemendik aurrera, begiz jota baduzu ultratrailik edo zein da zure hurrengo helburua? Ez, egia esan da, ez dakat inolako helbururik. Mundu guztia galdetzen zian aber uteme bera, Txamonixera hueltatuko tenitzen. Baina, nik uste Txamonixen nahiko eginak banagola. Eta oraingo zuda lasai pasako dut. Lasai, edo mugitzen pasako duzu da, iraiaren bat biruan abenturako proba batean eman dugu izena, nik lehen raidak egiten ditun, eta, elkartu gara berriro 2014an elkartu ginen talde bat, eta hoxe, goaz abenturara. Zuen, orain bizikleta tokatzen da hartzea, eta horrekin. Baina ez, lasterketak nik uste etortzen baldin bada baten bat udazkenean ongi etorria izango da, baina ez dakat ezer aurre ikusia. Karo, polita da, eta proposamena jasotzen dituzuna zenbat aldiz pentsatzen duzu. Baiezkoa edo ezezko emango dut, hori zenbat aldiz. Egia esan da ni naiz oso lehiakorra naiz eta gustatzen zait lehiaketara jutea ongi prestatua. Eta azkenengo urtetan gerozta gutxiago lehiatzen naiz
eta ez ditut aukera, osea, ez ditut gehiegi jasotzen, ze askotan ezezkoa emandakoa naiz. Ez dakit zer egingo duten iraietik aurrera, eta aurrengo urteai begira ikusiko da.